Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurko gaztea Pirinea Bialde saioan, Aurrizburget eta Urepel izango ditugu gida, ardatz nagusi, eta bertan Aurrizburgeten lehenbiziko elkarrizketa egin behar dugu. Konta iguzu, nor zaitugu? Eguerdion, Unai Irigarai naiz, Auritzeko gaztea, 22 urte ditut, eta betidanik txikitatik Auritzen bizi izan naiz. Ikasketak Iruñan egin ditudan urteetan izan ezik, Iruñan bizi izan naizelako, baina orain ikasketak bukatu ditudala, Auritzera bueltatu naiz. Eta gaur egun soziologo gisa lan egiten dut hemen, eskualdeko partaidetza enpresa txiki batean, proiektu parte-hartzaileak egiten, eta gero baita ere etxean behiak ditugu eta aitari eta nahiari laguntzen lan egiten dut. Sorte bat da, ez? Etxetik hain gertu lan egin ahal izatea, zure arloan? Zorionez, orain dela gutxi hasi zen proiektu bat da, Artelan deitzen da, eta eskualdeko emakume batek bultzatu duen proiektua izanik, praktikak hor egiteko aukera izan nuen, eta praktikak egin ondotik, bertan gelditzeko aukera izan nuen, eta hori erabaki nuen, hori zuk errandu duzun bezala, nik uste dudalako horrelako eskualde txiki batean, agian falta dena da lanbide oso espezifikoak, ez? Agian orokorragoak bai daude, baina adibidez soziologia arloan nik erranen nuke bakarrenetarikoa izanen dela. Hortaz, oso pozionago aukera hori izanagatik. Ni Polinda izen niz, 30 urte ditut, Urepelen bizi niz. Arkitektura ikasketak egin nituen, eta gero duela 5 urte hasi nintzen laborantzan, eta berriki urte hortan instalatu niz, artzain bezala. Eta orain elkarrizketari hasiera eman behar dugu, Aurrizburgetaren inguruko informazio orokorra eskatu behar dizut. Hasteko eta behin, Unai, non dago kokatuta Aurrizburgete? Aurrizburgete Nafarroako ipar ekialdean kokatzen da, Oñamendiko azpieskualdean, eta Oñamendi Pirineoko eskualdeko azpieskualde bat da. Eta Oñamendiren baitan Ezkoako ibarra, Erro ibarra, Luzaide, Orreaga eta Auritz bera ditugu. Herri nahiko txikia bada ere, eskualdeko agian garrantzitsuena dela uste dut, Luzaide eta gero nik uste dut handiena. Eta eskualdeko erdigunean kokatzen denez, nahiko zerbitzu dituen herria da. Hortaz agian eskualdeko buruetako ez bakarra, badirelako agian bertze batzuk, ez, Garralda ere da nahiko zentro, Aribe ere, baina nik uste dut ere Auritz eskualdeko buruetako bat dela, eta hori erran bezala herri txikia da, 200 biztanle inguru biziko gara, agian
bueno, uste dut zentsoan 250 inguru gaudela, eta gero egunerokoan bizitzen 200 baino pixkatxo bat gutxiago izanen gara. Nabaritzen da, pixkat urtean zehar bizi guztia bertan dituten jendearen artean eta gero agian opor egunetan bigarren etxe bizitza bezala dagoen artean, ezberdintasuna badagoela? Bai, betidanik, nik uste dut Auritz, baldin badauka ezaugarri bat ez, bada udan jende haunitz etortzen dela. Bi hotel ditugu eta tradizioz beti izan da beraneanteen herria. Gure gurasoak txikiak zirenean jada etortzen ziren familiek jarraitzen dute etortzen, eta udan herria beterik dago, bai hotelak, bai landaetxeak ere, eta familia horiek badute tradizioa ona etortzeko. Baina gero ere urtean zehar ere asteburutan nabari da badutela familia haunitz, nahiz eta Iruñan bizi, badutela herriarekiko lotura hori eta astebururo herrira bueltatzen direla. Baina bai, nahiko nik uste dut orain udan seguraski agian herrian izanen gara ia urtean zehar gaudenon bikoitza edo. Eran duzun 250 biztanle horietatik, zentsuan daudenak. Zenbat izango ziren gutxi gora bera, jakiten baduzu gazteak? Klaro, zaila da ez, kalkulatzea. Azkenean haunitz asteburutan etortzen direlako, 18 urtetatik 30 urtetara nik uste dut urtean zehar 21 gazte ibiliko garela, agian pixkatxo bat gutxiago, baina bai, 21 gazte aizen ikuste. Eta gero, asteburutan eta uda garaian nahikotxo gehiago asteburutan, 30-40 gazte ia elkartuko gara, eta orain udan haunitz gehiago kuadrilla askotara ez, kanpoko jendea ere etortzen delako. Baina nik uste dut badugula zortea ere nahiko gazte gaudela gure adintartean, ez? Eskualdeko herri haunitzetan gure adintarteetan ez dago hainbertze gazte, eta nik uste dut agian herri horietan bizitzea, ez dakit zailagoa, baina agian bizi gutxiago duten herriak dira. Azkenean gazteok edozein herritan bizia ematen diogulako eta herria mugitzen dugulako. Hortaz, nik uste dut Auritz bezalako herri batean 20 gazte urtean zehar eta 40 kasi asteburutan, nik uste dut kopuru polita dela, ez? Pixkat gauzak egiteko eta herriari bizia emateko. Hori bertze sorte bada, agian, birplantatz aldizu ez, imaginatu belaunaldiatean jaiotzen zarela, zinetan ez duzu horremertze zure inguruko jenderik, gero herrian bizitzen jarraitu nahi izate horretan edo ez, zalantza horretan, horrelako sortak edukitzeak laguntzen aldizu ez? Bai, beti errandugu ez, haunitzetan Iruñera ikastera joaten garenean erraten dugu, bai, herrira bueltatu behar dugu, eta beti niri gustatzen zait gogoraraztea ez, nahiko gogorra dela, adibidez, karrera egiten duzunean Iruñean, edo bertze leku batean, baina gehienak Iruñera joaten gara ikastera, baina karrera Iruñean egiten dugunean eta zure ez dakit ezagun taldea edo lagun taldea handitzen denean, azkenean Iruñan aukera gehiago dituzulako ez, jende berria ezagutzeko eta behin ikasketak bukatua horrekin apurtzea eta jende gutxiago dagoen leku batera bizitzera joatea, nahiko erabaki zaila dela. Hortaz, beti azken aldian sortea ere izan dugu, kanpoko gazteak etorri direlako lanera eta hemen gelditzeko apustu egin dutelako, eta guk beti erraten dugu horrelako berriak edo horrelako gauza gertatzen direnean, guretzako pozgarria da, ez? Azkenean guk ere gure inguru, gure adintarteko jendearekin harremanak egin nahi ditugulako, eta horrek ere, animatzen zaitu hemen bizitzera eta hemen zure bizi proiektua garatzera. Herritarren bizimodua laburbilduz, zen izango zen? Nik uste dut, herri baten bizimodu nahiko normala dela. Daukagun gauzarik nik uste dut garrantzitsuena, ez? Bada herri lasai bat dela, bizitzeko bizi kalitate handiko
herria, natur baliabide ikaragarrizkoak ditugu, kriston basoak, kriston mendiak, eta, bueno, nik uste dut ere, ezin dugula antzi ez, herri baten bizimoduaren oinarrian, lehen sektorea dagoela, auritzen, uste dut, sektorerik garrantzitsuenetarikoa izango da, naiz eta azken urte hamarkadetan, ez, bera egin duen, nik uste dut oraindik ere auritzen mantendu dela, ez, lehenengo sektorearen garrantzia, familia unitzek lan egiten dute lehenbiziko sektorean, eta nik uste dut gure bizimoduaren eta gure bai harremantzeko moduaren, bizia ulertzeko moduaren eta naturarekin harremantzeko moduetan ere lehen sektorea dagoela. Hortaz, nik erranen nuke horrela laburbilduz, herri lasaia, lehenengo sektoreari eta orokorrean lurrari atxikiturik bizi den herria, eta aipatuko nuke ez, lehen aipatu dut ere ez, betidanik turiste edo beraneanteak etorri direla, eta azkenean Erromesen bidea pasatzen da hemen, errepide honetatik, herriaren erdigunetik, eta nik uste dut ere, txikitatik bizi izan dugun hori dela ez, ikustea gure herritik egunero jende eta jendetza pasatzen ikustea, eta nik uste dut baduela ere, jendea ongi tratatzeko eta jendea jasotzeko nahiko ohitura, ez? Betidanik ikusi dugu nola herriko etxeetan jendea sartzen zen, ohe bat eskaintzen zaio jendeari, eta nik uste dut nahiko, naiz eta herri txikia izan, nahiko irekia garela, ez? Kanpotik etortzen den jendeari ere babesleku bat emateko eta hemen dagoen bitartean ongi egoteko eta ongi bizitzeko. Geografikoki, ongi kokatua dagoen herri badela uste duzu? Erranen nuke baietz. Azken finean, beti izan da mantra bat ez, Iruñera joateko errepideak txarrak direla. Egia da, bi portu ditugula bidean, eta errepideak ez direla kriston errepideak, baina nik uste dut, Iruña 40-45 minutu ingurura dugula, zerbitzu ia gehienak hemen, auritzen bertan ditugu edo gehienez jota eskualdean, eta nik uste dut geografikoki hiriburuarekiko nahiko kokapen ona daukala. Bai, uste dut, hobetzeko daukagun zerbait, ez dela agian Iruñarekiko ditugun komunikazioak, zeren haunitzetan entzuten dugu, ez, errepideak hobetu behar ditugula, edo tunelak behar ditugula, ez dut uste agian herri hauetan dugun arazo nagusienetarikoa denik, baizik eta nik uste dut bermatu behar dugula agian herrien arteko komunikazioak hobetzea, azken finean, komunikazio horiek beti kotxeari lotuta daude, ez daukagu garraio publikorik eskualdean, ez daukagu herriak lotuko dituen sare bat, eta nik uste dut agian geografikoki ongi kokatua dagoen arren, hobetu behar duguna da eskualdeko komunikazioa hobetzea eta herrien arteko lotura horiek indartzea. Herriak kaleko bizi handia badu? Bai, erranun nuke, baietz, egia da, orain uda garaian haunitzeaz gehiago, eta gero urtean zehar beti daude agian momentuak, ez, non ikusten duzun herria biziagoa hemen, ohitura haunitz badu zuen ehizak, eta urria eta azaroan herria ez udan bezala, baina ia beterik dago, eta kriston giroa dago beti hemen plazan, edo herritik pasatzen zarenean ikusten duzu jendetza herrian. Eta gero urtean zehar, tabernak ditugu, zerbitzuak ditugu, ikastola ere herrian dago eta horrek ere herriari nahiko bizi ematen dio. Eta egia da, negua hemen luzea dela, gogorra dela, eta egunak motzak direnean, herrian bizia haunitze ez duzula ikusten, baina bai erranen nuke azkeneko urteetan berreskuratu dela, eta agian pandemiaz geroztik berreskuratu dela haunitz, tabernara ateratzeko ohitura, kuadrilla desberdinak elkartzeko ohitura, eta nik uste dute poliki berreskuratzen ari dela agian tabernara ateratzeko ohitura eta jendearekin egoteko ohitura. Azkenan auritzek,
bueno, bi taberna ditu, beste bi hotel tabernekin ere, orduan aukera unitz dago, ez, giro desberdinak ere topatzeko, eta nik uste dut, bueno, bai, ohitura dagoela eta nahiko giro polita dagoela normalean. Non gaude? Urepelen gira. Zenbat jende bizi da herrian? Guti gora bera 204 biztanle, holako zerbait. Eta horietatik gazteak zenbat zaretela erren zenuke? Janen nuke 30 gazte, 20 urte eta 30 urtean artean, guti gora bera. Herritarren bizi modua laburbilduz, nolakoa da? Hemen laborantza biziki importantea da, beraz anitz laborari badira. Gero bada ere zerbitzuak, osasun zerbitzuak, turismoaz ere bizi gira, beraz agroalimentarioaekin eta hala. Eta gazteen egunerokotasuna? Hemengo gazte bat laborantzan hartzen balin bada, hemen bizi da eta hemen lan egiten du. Eta berzenaz, hemengo gazte bat hemen bizi balin bada, baina bere lana ezakit, bai Gorrin edo bai honan balin bada, egunero auto hartzen du eta lanera joaiten da eta berriz hartzen da. Eta asteburu eta beste egunetan? Asteburuetan, bai, ateratzen gira pixkat, beste egiten dugu, edo herriko bestetan, edo ostatuetan, edo gure etxean elkartzen gira ere. Ongi kokaturik dagoela arrango zenuke geografikoki herria? Bai eta ez, zenta hemen pixkat isolatuak gira ere, denetarik urrun gira. Baina nala ere, beti pentsatzen dut, ez dela azken herria, bakizu, Ibarreko azken herria. Bada beste mundu bat, gero. Mendien gibelean bada beste zerbait, beraz. Herriak bizi soziala handia du? Bai, bada mugimendua. Jendea kurutzatzen da ala ere. Gustuko duzun inguru da, inguru polit batean bizi gara? Bai, nik uste dut privilegiatuak garela eta gainera kontziente garela eta zaintzeko ardura hori badugula. Eta zure inguruan ikusten duzu badagoela ardura hau zaintzaren alde, kontzientziatik zaintzeko ardura ere bai erakusten dela? Bai, orokorrean bai. Badakigu, daukagun gauzenetatik garrantzitsuenetarikoa dela gure mendia, gure komunalak, azkenean, zentzua ematen diote gure eskualdeari kasik, eta nik uste dut bai daukagula ardura hori. Eta orokorrean nik uste dut zaintzen dugula eta mantentzen dugula. Nekazaritza hain errotuta dagoen leku batean, inguru giroa zaintze horretan badu garantzia, ez? Bai, uste dut loturik daudela, ez? Beharrezkoa daukagu lehenengo sektorea gure ingurua mantentzeko, eta lehenbiziko sektoreko bai abeltzain eta bai nekazariek egiten duten lanari esker daukagun ingurua, ezin genuke ulertu inguru hau nekazaritzari gabe, eta inguru honek ematen digu aukera jarduera hauek posible izatea, ez? Osea, lehenengo sektorea garatu ahal izateko behar dugu berdea, behar ditugu zelaiak, behar dugu basoa, behar dugu mendia, behar dugu ura, eta hemen badugu den guzti hori. Eta hortaz elkarrelikatzen dira. Beharrezkoa dugu guk gizabanako bezala
eta gure jarduera ekonomikoa, kasu honetan lehenbiziko sektorea garatu ahal izateko ingurua, eta ingurua mantentzeko behar dugu zaintza lan horiek eginen dituzten pertsonak, kasu honetan abeltzainak. Eta zuk aldaketa klimatikoaren inguruan, ze iritzi duzu, zein puntutan dagoela egoera ikusten duzu? Bueno, geroz eta okerrago gaudela. Atzera bueltarik ez dagoela, azkenean, lehen aipatu dudan moduan, sistema produktibo, sistema kontsumista eta sistema basati honek azkenean eramaten gaitu baliabide, urriak diren baliabide batzuen agorpenera, eramaten gaitu ingurua suntsitzera, eta eramaten gaitu batez ere, nik uste dut doan abiadura honetan, sistemak kontzientzia hori galtzera. Horregatik uste dut, herri batean bizitzea erabakitzen duen gazte batek baduela kontzientzia minimo bat inguruarekiko, zaintza eta errespetu horrekiko, azkenean sistemak eskaintzen digu hiri batean bizitzera, kontsumo basati bat izatera, horrek eragiten du produkzio basati bat izatea, eta guk kontsumitzen dugun hori ez jakitea nondik datorren eta zer dagoen horren atzean. Herri batean bai daukagula, nik uste dut kontzientzia hori, edo behintzat kontzientzia hori garatzeko aukera gehiago ditugu. Horregatik nik uste dut ere sistemak bultzatzen gaituela hirietan bizitzera, herrietan oraindik mantentzen delako, ez? Kontzientzia minimo eta ardura hori. Herri polit eta inguru edarra daukazue? Bai, biziki ederra. Eta inguru giroari buruz ardura badute hemen bertako gazteek? Ez dakit zen eta errandutan bezala hemen ingurua biziki ederra da, biziki natura preserbatua da, landua ere, bakizu hazkuntzaekin eta inguruak zaintzen dira. Eta manera batez ez gira oartzen hemen iduridu dena untsa dela, baina kanpoan hirian eta beste eskualdetan ingurua ez da hain zaindua. Beraz, orduan, nola ikusten duzu egoera? Ikusten dut, momentuko ez da sobera arazorik. Urte untan, uda untan ikusi dugu idorteaekin eta pixkat arranguratzen gira, laborantzan eta... Baina momentuko ez dugu ikusten sobera arazoa eta egun batez ez dakit, izanen da idorte luze bat edo gasoila eskasa, izanen dira arazoak, baina ez ditugu oino ikusten hemen, hakizu. Eta gainera biziki dependenteak gira hemen autoz, gasoila, energiak. Eta egun batez, ez dakit nola eginen dugun. Eta inguruaren zaintzaren alde badago mugimendurik? Ez da mugimendurik hemen, sobera. Eta gazteak solasten zarete aldaketa klimatikoan inguruan edo? Ez hainitz, bai, laborantzari lotua dena idortea eta hori guztiak eta janaria eskasa, energia eskasa eta hori pixkat mintzatzen gira, gero ez aski. Eta orain gai ez pixkat aldatuko dugu, ikasketak aztertuko ditugu lehenik eta behin. Bertako haur eta gazteek non ikasteko aukera izaten dute eta zein da pixkat eramaten den ikaste prozesua? Zorte handia daukagu, herrian bertan ikastola daukagulako, aurre eta lehen hezkuntza herrian bertan egin dugu guztiek eta
gainera oso ikastola txikia da, orain ez dakit zenbat hor daude, baina gu ikastolan ikasi genuenean 14 ginen eta denak elkarrekin ikasten genuen eta oso berezia da eta bertzelekuetan herri txikietan bai, baina orokorrean jendeak ezagutzen ez duen ikasketa modu bat da eta nik uste dut oso aberasgarria dela. Behin ikastolako etapa bukatzen dugunean konzentraziora joaten gara, Garraldan konzentrazioa dago eta eskualdeko herri guztietatik horra joaten gara, kasu honetan auritzeko ikastola dagoen herrietan DBH egiten da hor eta ikastolarik ez badago konzentrazioan etapa guztia egiten da hor. Eta hor laugarren DBH artio egiten da eta behin DBH-ko ikasketak bukatzen ditugunean, jendeak bide desberdinak hartzen ditu, baina zoritxarrez guztiak eskualdetik kanpo daude. Ez daukagu aukerarik behin derrigorrezko hezkuntza bukatzen dugunean ikasketa prozesuarekin hemen jarraitzeko eta gertuen daukagun ditugun lekuak Irunberri eta Iruñerria dira. Iruñerrian aukera zabala dago bai batxilergoa ikasteko, bai lanbide heziketa egiteko eta horra jotzen dugu. Euskaraz egiteko aukerarik badago? Bai, aukera bakarra euskaraz egitea da. Etapa guztietan 100% D eredua eskaintzen da eskualdean. Eta zure inguruan zera ikusi duzuna? Ze ikasketa nagusitzen dira herrian? Ez nuke erranen bat konkretuki nagusitzen denik. Orokorrean ikusten dut nahiko ikasketa zabalak ditugula hemen gazteok, denetariko ikasketak. Haunitz bai agian magisteritzara bideratzen direla alde batetik, eta gero bertze alde batetik ere erranen nuke lanbide heziketak baduela nahiko indarra, ez? Azkenean, lanbide heziketan lanbide haunitz agian eskualdearekin lotuak daude, ez? Agian bai abeltzaintzari lotuta, basoari lotuta, mekanikak ere indarra handia daukan, nik uste dut gazteen artean, eta horrelako ikasketak ere ematen dira, baina hori errandu dena zoritxarrez ez dago aukerarik, adibidez horrelako eremu batean abeltzaintza ezin ikastea, nik uste dut nahiko arazo larria dela, ez? Eta azkenan hirira eramaten gaituzte lanbide guzti horiek ikasteko. Hirian abeltzaintza ikasi, ez? Hori, kontraesan nahiko handia dela, erranen nuke, hemen ditugu baliabideak, hemen daukagu hazienda, hemen daude soroak, hemen dago ikasteko baliabide pila bat, eta azkenean hirira eramaten gaituzte, hiri gizarte nahiko hiri zentrista batean bizi garelako. Bertako gazteek bilatzen duzu herrian bertan bizi zen segitzea? Bai, nik uste dut orokorrean geroz eta gazte gehiago egiten dugula herrian bizitzeko apostua. Nik uste dut ere pandemiak agian astindu bat eman digula eta gure bizi proiektua berraldatzera bultzatu gaituela haunitzin. Baina nik uste dut orokorrean gazte haunitz erabakitzen dutela hemen bizi ahal izatea. Egia da, aukerak ez direla haunitz eta zaitasuna handiekin topo egiten dugula hemen gelditzen garenok, nik uste. Batzuk zorte gehiagorekin, beste batzuk zorte gutxiagorekin, baina egia da eta agian orain ikasketetaz solastu garela, nik uste dut zaila dela, ez? Ikasi duzun horri lotutako lanbide bat edo lanpostu bat hemen herrian bertan edo eskualdean topatzea. Baina, badaude aukerak ere gauzak egiteko eta nik uste dut geroz eta gehiago gainera. Geroz eta bizi gehiago dagoen heinean ere aukera horiek handitzen doazela uste dut. Lanaz ari zarela, aipatu duzu pixka bat, baina bertako gazteek zer nolako lan eskaintza mota dute? Gehiena hirugarren sektoreari lotutako lana da, ez? Hemen lehen erranduan bezala turismoak garrantzi
handia dauka eta lan eskaintzarik handienak hori, zerbitzuetan, bai tabernetan, hoteletan edo horrekin lotutako lanpostuetan, ez? Egia da ere, aukera dagoela bertzelako eremu batzuetan, adibidez zerbitzu publikoetan ere aukera dago, baina zailtasun handiagoak daude horrelako lanpostuetan sartzeko. Hortaz, erranen nuke lana dela oso aldikakoa, zeren azkenan turismoaren denbora aldiari lotutako lanpostuak dira, nahiko prekarioa eta baldintza kaskarreko lanak, eta nik uste dut ere, zailtasun handiak daudela, gazte batek bere proiektu propioa garatu nahi duenean, bai lehenbiziko sektorean edo bertze sektore batzuetan, zailtasun handiekin topo egiten duela administrazioaren partetik eta horrek egiten duela agian gazte haunitzek horrelako proiektuak aurrera ez eramatea. Eta hor bai azpimarratu behar dela ez lehenengo sektorean dauden zailtasunak, PAK delako politika horiek egiten dutelako ez, gazte batek kriston inbertsioa egitea bere proiektua martxan jartzeko, hortaz edo herentzia nahi legatzen zaizu edo oso gazte gutxi dira ez, agian lehenbiziko sektoreara sartzen direnak, deus izan gabe. Azkenean lurrak pribatuak dira, bordak pribatuak dira, eta horrek eragiten du kriston inbertsioa, eta gazteok bizi dugun egoera ekonomikoak digu laguntzen horrelako inbertsioak egiten. Herriko haur eta gazteek non egiten dituzte ikasketak? Hemen Urepelen badugu eskola bat, bankako eskolaekin elgarretaratu dira, eta bankan 10 eskola da, imertsioan, eskuaraz, dena eskuaraz, eta hemen 7 urte eta 11 urte artean dira aurrak eskolan eta elebidunez. Eta gero kolegioan joaten gira Baigorrira edo Larzabalen ikastolan. Eta geroztik liceoan Doni Bade Garazin, liceo orokorra eta profesionala eta laborantza ikasketak ere eten aldira. Edo batzuak ere kostaldean joaten dira ikasketa espezializatu bat egiteko hosteleria edo artesaua. Ze ikasketa nagusitzen dira herrian? Hemen laborantza ainiz bara, beraz ainizek joaten dira laborantza liceoan. Gero osasun arloan ere, zerbitzu, osasun, salmentan ere. Eta ainizek ere eten dituzte historio ikasketak edo lako erakasle bilakatzeko. Eta herriko gazte haunitz joaten dira unibertsitatera? Badira. Ez erdia, baina badira ala ere. Eta gazteak herrian gelditzen zarete bizitzen? Dependitzen du. Gazte batzu joaten dira ikasketen egiteko unibertsitatean, Pauen, Bordelen, Parisen, eta batzuk ez dira berriz itzultzen, edo itzultzen dira eskualegian baina ez Urepelen, eta lan bat atsemaiten dute kostaldean edo eta batzutan da lan bat hemen ez duzu egiten al. Eta lan eskaintza badago gazteentzat? Hemen Urepelen bertan ez da lan hainitz, laborantza aparte. Jadanik hainitz da, laborantza eta artesaua. Gero badugu gaznategi bat hemen gazte batzu ere enpleatzen duena. Eta gero bai gehienik alduden, bai gohin, eta joan behar da hemendik lan tipi bat atsemaiteko. Baina badira ere hemen bizi eta lan egiten dutenak.
Eta norbereak sortzen du hemen lana? Ez hainitz ez. Orain berdina galdetu dizut, baina genero berdintasunen inguruan. Zer da ikusten duzuna zure inguruan? Zer ikuspegi duzue gazteek gai honen inguruan? Orokorrean nik uste dut berdintasunean bizi garela. Ez du erran nahi erasorik ez direla ematen, erasoak ematen direlako, aurreko festetan erasoak eman dira emakumeekiko, eta gure inguruko festetan oraindik ere erasoak ematen dira emakumeekiko. Baina, plaza publikoa deitu dezakegun hori, nik uste dut orain dela, edo gure gurasoen garaian, emakumeek ez dutela okupatzen, gaur egun okupatzen duten bezala. Eta nik uste dut aldaketa bat eman dela, pausuak eman behar dira oraindik. Aurten adibidez, festetan dantza tipiko bat egiten da, San Juan gauean, tribuli dantza, eta udal batzaren aitzinean herriko gazteok dantzatzen dugu. Eta 2015 arte bakarrik gizonok dantzatzen genuen dantzatzen, eta 2015tik geroztik emakumeek ere parte hartzen dute dantzan, eta bai mutikoak, bai neskatuak elkarrekin ibiltzen gara dantzan. Eta nik uste dut horrek erakusten digula herrian aldaketa bat ematen ari dela, eta emakumeek aldarrikatzen dutela festetan, bizitzan eta egunerokoan daukaten papera, alor publikoan eta alor pribatuan. Eta nahiz eta oraindik nik uste dut Auritz eta ingurua, ez bakarrik Auritz edo gure eskualdea, baizik eta jendartea orokorrean nahiko matxista eta patriarkala den, nik uste dut aurrera pausuak eman direla. Hau, ateratzen den gai bada lagunen arteko solasaldietan? Bai. Nik uste dut gai haunitzetaz mintzatzen gara nik uste dut Auritzeko gazteak, eta gustatzen zaigu gai sozialetaz, gai politikoetaz, hainbat gai desberdinen inguruan mintzatzea. Desberdintasun sakonak ditugu batzuetan, baina orokorrean adibidez genero berdintasunaren inguruan mintzatzen gara, politikaz mintzatzen gara, hainbat gai, egunerokoan bertzeleku batzuetan mintzatzen diren gaietaz ere, biltzen gara hemen. Badugu egitarau bereixirik genero berdintasunaren inguruko ekitaldiren bat antolatzen dena, urtean zehar? Auritzen bertan ez. Auritzen bertan, erramezala, gehien bat horrelako gaiak eskualdeko mailan lantzen dira. Eta bai urtean zehar ekimen desberdinak antolatzen dituztela talde feministek, gizarte zerbitzuek ere, eta gero aipatuko nuke agian egunik garrantzitsuenak martxoaren 8an eskualde mailan, beti eskualde mailan. Martxoaren 8an eta azaroaren 25ean egiten dira ekimenak, egiten dira protestak, egiten dira ospakizunak, urtean behin egiten da ere emakumearen eguna edo emakumearen astea, egoten da horrelakoa gauzak. Eta arlo honetan, gai honetan, uste duzu Pirinioen bertzealdean egoera berdinean daudela, ze uste duzu? Ez daukat ideiarik. Hor, ez dakit zer erantzun. Ez daukat... Ez dakit zer erantzun. Ze ikuspegi duzu gazteok genero berdintasunaren inguruan? Depende nor, baina ala ere gaiten aldut hemen Urepelen heteropatriarkal modeloa oinu azkarra da. Ari da pixkat mugitzen, aldatzen, baina
ene belanaldikoak, bon, ari gira pixkat mentalitatea aldatzen, baina gure eguneroko bizian eta badira neskak, badira mutikoak, eta bakotsa bere jola, bakotsa bere lana, eta ezin da ono, bakizu, bada lana oino. Baina, bon, pentsatzen dut, heldu den belaunaldia inagusiko dute pixkat. Eta gai honen inguruan eztabaidarik ematen da zuen artean? Bai, mintzatzen gira pixkat. Bon, badira hemen jende feministak edo hola pentsatzen dutenak, eta beste batzuk ez, eta batzutan badira eztabaidak. Baina bakotsak pixkat gelditzen da bere pentsatzeko moduan eta biziki bada lana egiteko, bakizu, konbentzitzeko eta esplikatzeko eta edukatzeko. Orduan kostatzen da... Kostatzen da, baina mintzatzen alda. Eta hori ez da guti. Eta zein da, eztabaidak ematen direnean, zein da eztabaida hori? Ze puntutan dago? Lehen urratsa da ikusteko eta onartzeko badirela oino errasoak, desberdintasunak, injustiziak, hori da lehen urratsa. Eta herrian bertan ikusten dituzue desberdintasun horiek? Bai, zenta hemen laborantza nagusitzen da eta lan fisikoak edo badira gizon lanak eta emazte lanak. Emazteak gehienetan etxean egoiten dira eta aurrekin eta gizonak egiten dituzte kanpoko lanak eta beraz ere kanpoko lanak erran nahi du, kanpoko harremanak, kanpoko bizi soziala eta dituzte abantailak ere. Baina emazte batzu ari dira pixkat mugitzen eta... Baina nahi, berriz ere gaiez aldatuko dugu, orain giza mugimenduen blokera pasako gara. Lehen aipatu duzu, gazteak elkartzen zaretela, Aurisburgeten, baina errango zenuke gaztediaren elkartasunare badagoela? Bai, orokorrean nik uste dut baietz. Nik uste dut, eta lehen aipatu dudan bezala, azkenean auritzen badugula kontzientzia nahiko handia gurea dena babesteko, gure ohitura, gure lurra, gure bizitzeko modua, ez? Gure bizitzeko modua nik uste herri batean badela ez garela inor baino gehiago, baina ez garela inor baino gutxiago. Eta nik uste dut hori nahiko errotuta dugula. Orduan, alde horretatik nik uste dut bai mugitzen garela. Edo elkartasuna dugula, batez ere nik uste dut gure ohiturak eta gure kultura mantentzeko daukagula kontzientzia gehien eta horren inguruan mugitzen garela. Nik uste dut betidanik, ez? Egon dela edo gaztek izan dutela auritzen, ez? Kontzientzia bat herriari bizia ematekoa eta herrian bizi ahal izateko bizi hori edo xarma hori mantentzekoa, eta nik uste dut belaunaldi berriok ere mantentzen dugula hori, ikasi dugulako aurrekoetatik, eta badugulako nahi hori, ez? Hemen bizitzekoa, hemen bizimodua mantentzea, eta gurea den hori mantentzearena, eta nik uste dut hori dela agian gehien batzen gaituena, eta horren alde lan egiten dugula gehien bat auritzen.
Baduzu momentu hauetan aldarrikapenen bat pendiente? Bai, haunitz. Agian ez gara elkartzen, lantzen ditugu haunitzetan agian zeharka edo modu informal batean, baina modu formal batean ez. Baina nik uste dut auritzeko gazteok ditugun aldarrikapen nagusiak herrian bizi ahal izatea dela, horretarako lan bat izatea. Ikusten dugu badagoela nahiko haserre gazteon artean, ezin garelako etxetik, gurasoen etxetik joan. Ikusten dugu nola jende haunitzek badituen etxeak auritzen, hondatzen ari da, herriaren ondarea dena hondatzen ari da, eta ikusten dugu nola belaunaldi berriok ez dugun sarbiderik etxe bizitza horietara. Eta nik uste dut gaur egun auritzeko gazteok dugun haserre gehiena hortik datorrela. Etxe haunitz turismoara bideratzen dira, etxe haunitz itxirik daude eta hondatzen ari dira, eta etxe haunitz lehen aipatu dudan beren ante horienak dira, eta urtean aste batez irekitzen dira. Eta herriaren etxeen erdia baino gehiago, edo bigarren etxe bizitza da, edo itxirik daude, edo turismora bideratzen diren etxeak dira. Hortaz, nik uste dut gure aldarrikapen nagusia hemen bizi ahal izatea. Eta horretarako bai beti hitz egiten dugula gure artean, bai udalari, bai Nafarroko gobernuari, instituzio desberdinek aukerak eman behar dituzte. Iruñean ematen dituzten aukera horiek herrietan eman behar dituzte. Herriaren izaera mantenduz, ez dugu eskatzen hemen etxebizitza bloke bat, etxebizitza publikoa egiteko. Ez, guk eskatzen duguna da hemengo etxeak berritzea, edo hemengo etxeak mantentzea, edo gutxienez sarbide izatea guk horiek berritzeko, eta herriaren izaera eta herria bizirik mantendu ahal izateko. Nik uste dut hori dela agian aldarrikapenik handiena. Eta gero, lanarena, ez? Hemen lan egin ahal izatea, eta gutxienez hemen dagoen lana lan duin bat izatea, eta ez gaur egun dugun lana, gehiena, ez dut erraten dena, badaude establezimendu batzuk beraien langileak oso ongi tratatzen dituztenak, baina orokorrean, eta hau ez da sekretu bat, guztiok lan egin dugu ostalaritzan, hemen auritzen, gazte gehienok, eta badakigu ze baldintzak kaskarretan lan egiten dugun. Hortaz, nik uste dut lana eta dagoen lana duintzea. Eta ze mugimendu aurkitzen ditugu hemen auritzen? Auritzen baino, hitz egingo dut pixkat eskualde mailan, azkenean oso herri txikia garelako eta beti elkartzen garenean bertze herrietako eskualdeekin elkartzen garelako. Eta, bai, agian garrantzitsuenak alor kulturalean dauden mugimenduak dira, aipatu ditut ez, auritzen garaitzeko hasi dagoela, eta gero eskualde mailan badaude ere bertze mugimendu kultural, ez? Aezkoako kultura elkartea, Erroibarren elutxe eder, eta horrelakoak, eta azkenan egiten dute bai kultura mailan, baina baita ere alor sozialean, eta baita bizitzako bertze alorretan, bizia ematen dutelako, aldarrikapenak dituztelako, eta azkenean eskualdea eta herriak dinamizatzen dituztelako. Maila sozialean ere, badago mugimendu nahiko polit bat, Pirinioan lan eta bizi dena, eta aldarrikatzen du ez, hemen bizi ahal izatea, hemen lan egin ahal izatea, eta hori, Auñamendi mailan antolatzen den mugimendua da. Eta gero, gazte mailan egia da, hori, herrian modu informal batean antolatzen garela, herriari bizia emateko, ekimen desberdinak antolatzeko, adibidez, auritzen egiten duguna da, edo fronten txapelketak antolatzen ditugu, herriko festak, barraka bat egiten dugu festetan diru ateratzeko, horrelako kontuak. Eta
Gero horrela aipatzekoa ez, agian eskualde mailan dauden bertze eragile batzuk eta zeinak agian Auritzeko jendeak parte hartzen duen, emakumeen talde feministak, ez? Daudelako eskualdean 2 edo 3 talde feminista, berte alde batetik ikastolako gurasoen inguruan bai beti mugitzen direla edo garraio duina eskatzeko, edo pixka bat urtean urte suertatzen diren jantokiarekin ere arazoak daudenan mugitzen dira gurasoak, eta gero bertelako eremuetan agian gazte mailan Aezkoako gazte asanblada dago eta eskualde mailan ernai antolatzen da. Hori da pixka bat orokorrean dagoena. Gaztetxerik badugu? Ez. Beno, nahi, orain galdera edo hausnarketa arraro xamar bat egiteko unea iritsi da. Jakin nahi nuke, zeren zuk ikusten duzuna, pixkat Europa mailan gertatzen diren, ematen diren gertakizunek, estatu mailan, Nafarroa mailan, eskualde mailan eta herri mailan, zerk eragiten dizuen zuen ustez gehien eta zerk kezkatzen zaituzten ere gehien. Hasiko naiz etxetik, ez? Azkenean nik uste dut herri txiki bateko gazte bati azkenean nik uste dut orokorrean inplikatua gaudela herriko bizian eta eragiten digula herrian gertatzen den dena. Horra nik uste dut beti gustatzen zaigula jakitea zer gertatzen den herrian, zer aldaketa izanen diren herrian edo zergatik ematen diren aldaketa horiek. Eta nik uste dut hori dela, ez? Herri honetako gazte gehienei arreta gehien ematen diena. Gero beste alde batetik uste dut ere zuzenean eragiten diguten gertaerek, ez? Azkenean, momentu honetan gaude krisi batean, ezakit krisi batean gauden edo sistema beraren krisi batean, ez? Azkenean, gu 2008an, gu erraten dut nire adini tartekoek, 8-10 urte genituen, eta ja krisi batean murgildurik jaio ginen, kasi. Eta gaur egun ere krisi horren ondorioak gainditu ez ditugunean, bertzelako krisi batzuk ere etorri dira. Orduan, erranen nuke krisiaren seme-alabak garela, auriztarrak ere, azkenean sistema honen parte garen heinean, sistema honek eramaten gaituen krisi horien barna ibili gara. Eta horrek eragiten digu zuzenean, azkenean Auritzeko gazteak ere prekarioak gara, lan prekarioak ditugu, ezin dugu gure bizitza proiektua herrian bertan garatu apenas, ez daukagu etxe bizitzarako sarbiderik eta gurasoen etxean bizi gara. Hortaz, ez dut uste hiri bateko gazte baten oso ezin egon, desberdinak ditugunik, ez? Azkenean errandu dana, ez? Sistemaren parte garen heinean, sisteman murgilduri gaude eta horrek eragin zuzena dauka gure bizitzetan, Iruñekoa izan edo Auritzekoa izan. Eta gero bertalde batetik, ze ezin egon edo zer nahi dituen, ez? Auritzko gazte batek. Nik uste dut nahi duena Auritzeko gazte batek badela edozein gaztek nahi duen hori, ez? Bere herrian bizi ahal izatea, lan duin bat izatea, etxe bizitza bat izatea. Eta nik uste dut hori direla pixka bat arreta gehien deitzen dizkiguten gaiak. Eta gero bai erranen nuke, bertzelako alor batzuetan, ez?
nik uste dut ondarea eta kultura eta hizkuntzaren alorrak ere gure herrian garrantzia duela, gure herriko lur gehiena komuna da, herriaren lurrak dira, eta nik uste dut ere horrek eragina duela, ez? Azkenean modu kolektiboago batean pentsatzen dugulako, eta hori babesteko nahi eta gogoa dugulako, eta azkenean jada aipatu dute, baina kultura eta hizkuntza propio bat dugu, gure sentitzen dugu orokorrean auriztarrok, hein handi batean, gehienek, eta hori babesteko eta mantentzeko nik uste dut ere ardura hori dugula. Hortaz, nik uste dut horrela laburbilduz, ez? Badirela herriko kontuak orokorrean, baita ere sistema honen krisiaren seme-alaba garen heinean horrek eragiten digun guztia, eta gero alde batetik bertzelako gai agian ez pixka bat agian ez direnak hain ukigarriak, ez? Badirela gure ondarea, badela gure hizkuntza, badela gure kultura, eta badela gure herria gestionatzeko modu kolektibo hori ere. Unai, ze ikuspegi dagoela ikusten duzu bai zuregatik, bai zure inguruan, gazteriarengatik, Euskal Herrikiko? Nik uste dut orokorrean salbuespenak salbuespen. Ez dut uste Euskal Herririk abertzalenean gaudenik, baina orokorrean Auritz herri abertzale bada, Euskal Herriarekiko atxikipen handia dago herrian. Ez dago bertzerik baizik eta hauteskundetako emaitzak ikustea eta alderdi abertzale euskaldunek daukaten indarra ikustea. Herri euskalduna da. Euskara lapurtu zioten herria da eta herritarren bultzadaz gaur egun ikastola bat daukagu eta belaunaldi gazte guztiok 100% euskaldunak gara. Nik uste dut azken aldian gainera erabilerak gora egiten ari duela poliki eta hori oso pozgarria da. Eta azkenean nik uste dut ere euskal kultura eta bertako kultura erroturik daukagula. Eta horrek nik uste dut herri ez auriztar baizik eta euskal herritar izaera hori ematen digula. Eta nik uste dut orokorrean Euskal Herriarekiko atxikipena dagoela auritzen eta gazte mailan ere. Ze ikuspegi duzue bertako gazteok orokorki Europarekiko? Europa. Europan pentsatzen dugu hauteskundeak direlarik, bozkatzen dugu. Bertzenaz, Europa, hegoaldeekin harremana hortan pentsatzen dugu, behar Europeanoak girela, baina gero ez dakit. Bidaiatzen dugularik ere, Erasmus. Arduraren ikuspegitik, zenbat arduratzen dizue herrian bertako kontuek? 10. Hemen bizitzeko behar da herria maitatu, eta behar da batzuzan borrokatu ere, zure lana atxemaiteko edo sortzeko edo atxikitzeko, zure bizitegia ere atxemaiteko, zure lagunak atxikitzeko ere, denetariko jungun gira, beraz, 10. Eta eskualdeko kontuek? Ejan ezake 7 edo 8. Badakigu hala ere dependenteak gira eskualdea arlo anitzetan.
Eta Akitaniarekiko? Akitania, guti, bost, sei. Eta Frantziarekiko? Frantzia hori galdera denendako ez da ahapostu berdina. Batzuendako anitz, sortzi edo behatzi, eta bestendako guti, zenta batzuek eskualdunak dira ez dira frantsesak. Eta Europako kontuek? Europa pixkat gauza urjun da. Barakigu Europan girela, baina eguneruko bizitzan ez dugu bizitzen gure europeak. Beraz, janezake bost edo sei. Zein da Euskal Herriarekiko duzen ikuspegia? Hor ere, badira hemengo gazteak ez dute bat ere denak gauzak berdin bizitzen. Batzuendako hemen eskualerian gira, eskualdunak gira, eta beste batzuendako bai eskualerian gira, baina Frantzian ere. Zenbat hizkuntza ikasten dituzue? Hemen ikasten dugu frantsa eta eskola, edo eskola eta frantsesa, dependitzen du nor. Espainola ere, eta pixkat anglesa kolegioan. Eta zein da euskararen egoera orokorrean? Orokorrean hemen eskola mantentzen da, jende hartzen da, gazteak hartzen dira, baina ez dakit kontzientzia ez dute denek, eta ez dira hartzen dira, baina berbara ez aski, ez. Eta euskararen egoera etxeetan? Etxeetan ez dakit. Ene etxean ez gira, ene burrasak frantsesak dira beraz, ez gira hartzen gu. Baina duritzen zait, ez direla denak pixkat frantsesez hartzen dira, pixkat frantsesez, pixkat euskaraz, denetarik. Eta kaleetan? Kaleetan entzuten da, zaharren artean edo helduen artean, gero gazteak guti. Eta ikastetxean? Ikastetxean bai, Urepelen elebiduna da beraz bai, hori esegur da. Eta gero kolegioetan eta bai, baditugu eskorazko kurtsoak, baina gero kurtsotik kanpo, korlean eta pausan eta gehienik frantsesez, hala ere. Eta administrazioan? Eten da pixkat, eten da, bai. Orokorrian, normalin, ze hizkuntzatan solasten zarete gazteak elkarren artean? Biak, baina gehiago frantsesez. Bai, ohitura dugu frantsesez mintzatzen. Hau izan da Auritzen inguruan kontatzeko neukana, Auriztarren inguruan. Ditugulan ikuste Urepelekin hainbat alor aman komun, herri baten parte garela biak ala biak, eta Pirinioak eta kasunetan Linduseko lepoa ez dadila inoiz gehiago muga izan, baizik eta bai Pirinioen iparraldea eta hegoaldea Euskal Herria batzen duen zubia izatea.
espero dut Urepele hobekiago ezagutuko duzuela eta zue ezagutu gehiago din Urepelera. Bisitatzera eta gure ezagutza egitera. Eta bai gero konbidatzen dauzuet urriaren lehenean Sorogaineko bestara eta elkartuko gira Urepeldarrak eta auritzekoak ere eta bi Ibarreko gazteak. Hala, espero dut han elkartuko girela denak, besta egiteko.